Bideo honetan, entitate bateko kideek ahalik eta erosoen egiteko eman beharreko 3 urratsak azalduko ditugu. Eguneko ariketa iritzi bitartean, hainbat urratsa eman beharko ditu bere kideek ariketa ahalik eta erosoen egin ahal izateko. Lehenengo urratsa da, entitatearen kide guztiei 15 egun horietan entitatean gertatuko dana jakinaraztea. Ez soilik arigunean parte hartuko dutenei, baita ere arigunetik kanpo ahobizi edo belarriprest izango direnei. Eta horrez gain, ariketan parte hartuko ez duten entitatearen kidei ere bai. Bigarrena da, parte hartuko duten guztiei prestakuntzarako tresnak eskaintzea. Tresna horiek izan daitezke ariketa saltzen duten infografiak, aholku zerrendak, edo prestakuntza saio presentzialak. Eta hirugarrena litzateke identifikazioa. Bai, ariketan parte hartuko duten kideena, txaparen bitartez, eta baita ere arigunean izango den espazio horrena. Entitatearen baitan 3 urrats hauek emonez gero, parte hartuko duten kideek askoz ere erosoago, seguruago eta babestuago sentituko dira, eta ondorioz ariketa eraginkorragoa izango da. Agur bat. Bide honetan azaldutako kontuan edozein galdera edo zalantza baldin bazkazue, gogoratu hemen begian iruzkinetan galdetu ditzakezuela. Bestela, entitateak @euskalania.eu helbide elektronikoa. Eta horrelako bideo gehiago ikusi nahi